egiten baldin bada, prozesutik kanporatua izango ginen. Segundutxo batez, azaldu zaitemen, la reunión se está transmitiendo en directo, osea, que uste dut ja YouTubeen gaudela, bale? Abixatzea izuet bazpadare. Bale, hoi esan dakoa, eskabidek aurkezteko epen barrun, ez baldin badegu ordaintzen, kanporatuk izango gineke. Osea, que kontutan hartu, mesedez, ordainketa epe barrun behar deula, bale? Ez dala akats bat bezala ulertuko. Gero azalduko dizuet zergatik esaten deten akatsan asunto hau. Bale, ordainketa egiteko bi modu ditugun. Online edo offline, bai? Aizkenen bat edo beste. Online itxeko ditugu 3 modu, bai? Banka elektroniko bidez, adibidez, hor daude sukursalak edo banku jakin batzun izenak, banku horta juten gea, online, banka onlineetik, eta hortik iten dugu ordainketa. Beste bat da bizun bidez, pentsatzen dut, ebazten ateratzen den horremango dituztela jarraibidek, nolain ordainketa horiek eta bidena, eta bestela Visa edo Mastercard bitartez. Gure lankide batzuk aipauta, irakasleen meritu lehiaketan izan dituztela gorabera desente, eta beraiek gomendatzen ziguen ordainketa txartel, Visa edo Mastercard bidez ikia. Nahiko zailtasunek izan dituztela beste bidetatik, bale? Orduan, bueno, azpare kontutan euki edo apunten bat hartu, Visakin errexeago mandauko zeatela. Eta gero offline, offlineko ordainketare, klaro, nola goindik ez dago, inungo argibidek eta ez dugu ondo visualizatzen nola izan daiken, bai? Baina, bueno, ulertzen dugu ordainketa gutun bat eukiko deula nunbaiten inprimitzeko eskaera egiten deunen edo, eta ordainketa gutun horrekin junbarko gehala horberan agertzen dien banku horietako batea, bale? Gero beste aukera bada kutxazain automatiko batea, osea, bankun bentanilan izan beharren makinan, eta bestela mugikorrakin gutun hortan egongo da QR bat, eta QR hori eskaneauz, ordainketa horieteko aukera izango genuke. Orduan, bueno, naiz da gure eskairatako bat izan zan langabezin dauden langilek eta tasa hau ordaindu barek ez izatea eta bat eta beste, bueno, ikusten duzue, bide asko ditugula, eta hemen kede pagar, denok ordaindu barren gaudela, tamanez. Bale, zenbate, oida, hauain akatxean noa, bai? Eskaerak iten dienen, gero behin-behineko zerrenda ateratzen danen, bai, barkau, momentuan. Zan txuten. Bale, listo. Barka, gure arten eginen bai barkatu. Aigea soluzioa nahien barkauea momentuko arazo. Aigea YouTubeko roioa eta horretik isildu deuzuek ez erotzeatik, barkau. Bueno, akatsan asuntoi, bale. Behin-behineko zerrenda batzuk argitaratzen dienen gero aurreago iritsiko gehala, irikiko da epe bat akats zuzenketa esango zaiona, bai? Detektatzen ditugun akatsak zuzentzeko aukera izango dugu. Zer da ordainketakin daun gauza, ordainketa epezkan poitia ez dala akats bat bezala ulertuko. Hau da, nik kopurun akats batin balin badet, imaginau diela 20 euro, eta sartu ditut 19. Eta kontua honaiz akatsa dala, edo esan diatea, izu barkau hemen akats batin dezu. Hoi zuzendu deiket, kopuru akatsoi. Baina epezkanpo ordaintzea ez da akatsa izango, orduan, epezkanpo ordaintzen dola prozesutik kanpo geldituko da. Bale? Orduan, kontutan hartu. Bai, komeni zaiona aldea edo beste aldea, bai, igual norbaitek esaten dugu, beste parte hartu nahi ezkenen eta ez dut ordaintzen. Orduan, kontutan izateko datu hauek. Bideo martxan jarri eta konpartitu pantalla. Bideo martxan jarri eta konpartitu pantalla. Bale, bueno, esan dakoa sartzen gara prozesuko lehenengo zatin, bai? Onartuk izango gean edo ez, prozesun parte hartzea. Eskaera indeu, ordaindu deudena, dokumentazioa igo deu, eta orduan aterako da, behin-behinekon zerrenda. Prozesun parte hartzea, onartu zaiogun edo zaizuen, behin-behinekon zerrenda. Noiz aterako da, eskabide epea bukatzen da egunetik zenbatzen hasi, eta hilabete bateko epen, bai? Osa, eskaera epea bukatzen da, imaginago, otsaien 20 dauket burun, baina ez pentsau idoanik data, porque ez dakigu. Otsaien 20 bukatzen balin bada, baina ikulertzen dut, martxoan 20ako, hortarte hortan ja, atera barko litzekela behin-behineko zerrenda, bale? Kontutan hartu datak nire buruti datoztela, mesedez. Eta lehen esan bezala prozesu guztien jarraipena ezigunetik nola ingo da, behin-behineko zerrenda horiek eziguna ikusial izango ditugu. Oida, behin-behineko zerrenda horiek atera eta gero, izango dugu epe bat, esan dugun bezala, erreklamatzeko eta akatsak zuzentzeko.
Zenbat denbora izango ditugu, zenbat denbora izango deu, 10 egun balio deuneko epea. Osea, 10 egunetan inberko deu kudeaketa guzti. Orduan berez, mesedez, erne ibili, que no se os escape ezer, eta kontuz ibili, bale? Esan deuna, akatsa ordainketan aldetik, kopuru ebai da akatsa, epez kanpo ez da akatsa. Eta akatsak zuzentzen ez balin baditugu, ulertzen da prozesun atzea egiten daula. Orduan, geldituko honek gineke prozesu guztitik kanpo, bale? Orduan erne ibili. Vale, behin erreklamazio horiek egindakon, eta aztertutakon ateako lieke behin betiko zerrendak. Ez dakitzen de berri edaun hemen parte hartzen edo ez, askontzako ezagunek izango die behin-behineko eta behin-betiko zerrendak, prozesu guztietan izaten ditugu, behin-behinekoa izango litzeke provisionala, eta behin-betikoa daia behin erreklamazio horiek egindakon ateratzen den zerrenda definitiboa, bale? Naiz eta gero, gora jotzeko errekurtsoa jartzeko aukera egon. Ba, behin betiko zerrenda eta gero, gora jotzeko errekurtsoa jartzeko aukera izango genuke, hilabete bateko epe. Bale, da, onartutako zerrendan agertzen bali manaiz ni, behin-behineko zerrenda hortan agertzen bali manaiz, eta behin betiko nebai, ez du esan nahi finkau naizenik. Esan nahi don gauza bakarra da, prozesun sartu naizela. Onartu zaitela prozesu hortan parte hartzea. Bale? Bueno, orduan sartuko behineko bain, prozesuko bigarren fasea, bai? Merezimendu balorazio eta ordenatzea. Behin eskaera indeula, ordaindu deula, dena, onartu gaituzte, sartu ga prozesun. Guain jasten da hemen, ez, burruka edo ez dakit nola esan, bakoitzen karta guztik erakusteko garaien. Ongo da, epaimai bat, bi, ez dakit guztien bat ongo dien, gure merezimendu guztik baloratzeko, bai? Orduan, hartuko dugu aurkeztu den guztie, eta bidena balorauko dugu. Ikastoan honek kontauko dio, bai, zenbat, hainbeste. Honek kontauko dio, ez dio kontauko 0. Orduan, ingo dugu balorazio bat, eta aterako da behin-behineko zerrenda bat, bai, merezimendu guzti horiek ja balorauta. Osea, ingo da ordenauta, ba, honek un puntu, honek 89, honek 88,2, bai, zerrenda behin-behineko bat. Beti bezala, ez egunean, beti bezala egongo da erreklamaziok iteko epe bat, behin-behineko zerrenda horiek argitarau, eta 10 egun baliodunetan berriz, bale? Orduan kontuz epe horiekin, ez despistau, ernebili eta ez pasau epez, bale? Eta gero, behin-betiko zerrenda aterako litzeke, eta berriz, akatsen bat edo zerbait detektatzen badeu, gora jotzeko errekurtsoak jartzeko aukera. Bale, datak, behin-behineko eta behin-betiko zerrendak argitaratzeko datak ez daude zehaztuta, eta gainea deialdin jartzen do, epaimai bakoitzek parte hartzaile kopurun arabera argitarauko ditula. Ez da iguala izango, epaimai batek baldin baditu, 5 pertsona baremoa itxeko, edo beste batek imaginau ditula, 40 pertsona baremoa itxeko, bai? Orduan, denboraz ez di berdin ibiliko, eta epaimai bakoitzek bere martxan argitarauko ditu zerrenda horiek. Eta SMS bidez jasoko genuke jakinarazpena. Bale, orduan, kontuz telefono mugikorrakin da erne ibili, eta asegurau pentsatzen dut eskaerakin batea, mugikortzen bakire giaztau beharko dala, orduan kontuz ibili, bale? Bale, eta hurrengo diapositiba sartu dugu izango dalako merezimendun balorazioko zerrenda hori ordenatzeko ze irizpide jarraituko lieken berdintasune, berdinketaik emango balitz, bale? Hor dauzkezue jarrita denak, ez naiz jarriko banaka-banaka, baina bai igual puntu honetan nahi detena da aipaulen esaten gendunez, desajuste horiek eta puntuazio horiek, adibidez hemen garbi ikusten da, formakuntza atala ez da berdinketa hausteko irizpide bezala hartu. Osea, formakuntza atala eman zaion garrantzia, gubi pertsona hauek, enpaldauta balin bagaude, lehen hau hartu behar da kontutan gure abizeneko lehenengo izkiek, formakuntza atalen lortu den puntuazioa baino. Osea, maila hortan gaude. Baina, bueno, hil ere parentesis bat. Venga, esandakoa, eskaera indeu, onartu zaigu. Vale, balorau gaituzte, eta atera die zerrenda horiek. Oain zer? Zerrenda hortatik, hautatuk izango gea, edo ez. Hau da, finkatuk izango gea, ez da prozesu erbukatzen, baina, bueno, finkatuk izango gea edo ez. Bale, lortutako puntuazioan arabera, osea, zerrenda horren arabera, ingo deu lanpostu aukeraketa edo plaza aukeraketa. Denok, onartuk izan gean guztik. Eta behin plaza aukerauta gero, aukerauko gaituzte guri. Osea, denok aukerauko deu lehenengo plaza, eta gero esango du ez, zu bai, zu ez, zu bai, zu ez. Eraberen, aterako, lanpostu kopurun arabera, baldin badie, guantxezazkit buruz, baina 540 lanpostu baldin badie, baterako die 440 onartu, edo hautatu.
eta hauekin batea beste 250 ordezko. Zergatik, hautatu hauetako bat eroriko balitz, dokumentazioa ez dolako entregau, atzea bota dalako, jo kese, bat eroitzen baldin bada, ordezkon zerrenda hortatik jungo gineke sartzen, bale? Orduan dago hautatun zerrenda eta ordezkon zerrenda. Ezigunean egongo die, erreklamazio kiteko epea zabalduko da baita 5 egun baliadunekoa, eta hoi da, ordezkok baita lortutako puntuazioan arabera egongo die ordenauta, oza, zerrenda guztik izango die baremo horren araberako. Eta hoi da, hemen dau kasu bat berezi, bai? Ordezkon bat, beste kategori baten hautatu ebalitz, lehen jartzen duna adibidea. Hezkuntza laguntzako espezialista eta fisio zerrendatan, bai? Baldin banau hezkuntza laguntzako espezialistan ordezko bezala eta fisioterapeutan zerrendan hautatu izan baldin banaiz, 5 egun balioduneko epea emango zait nik erabakitzeko. Finkatzen naizen fisioterapeuta bezala edo hezkuntza laguntzako espezialistan ordezkon zerrenda hortan mantentzen naizen por si tengo suerte eta hemen gelditzen naiz. Bale, orduan, ordezko bat baldin badau hautauta beste kolektibo baten, erabaki beharko do 5 eguneko epen, ze ikenon. Me quedo aquí fija edo pasatzen naiz bestea ordezko bezala mantentzen naiz hor eta ber suerte dauketen. Bale? Ez banu adieraziko nere asmoa zein dan, lehenengo hautatu izan naizen lanpostun edo kolektibon gehituko nitzake. Bale? Nik ez baiet ezer adierazten, hautatu izan naizen lekun egiten naiz, tal cual. Bale. Hor, bukatzen die, nolabait esateko, prozesuen nik deitzen diot, porque eske, claro, behin-behinekok eta behin-betiko zerrendo dauzkeulako, prozesu seitu ikendo, bale? Orduan, 3 puntukin ditugu, prozesun sartu naiz, prozesun onartu zait, baremau zait, eta hautatu zait. Bale, guain zer? Oaindik ez naiz finkoa, bale? Hautatu izan naiz, baina oaindik ez duen bukatzen eta oaindik lanketa asko daukeu. Bale, oain izango litzeke dokumentuk entregatzea. Ze dokumentu entrega beharko genuke berriz dena? Ez. Kasu honetan entrega beharko genuke, prozesu guztien zehar, hasieran, porque hasieran entregatzen da, modu frogagarri baten egiazta ez deuna. Adibidez, esan deik saiek behi da barka, uzuk bere garaien entrego zenun dokumentu hau, eta ez dugu garbi ikusten benetazkoa dala, edo gure zalantza ditugu, mesedez entrega hori guztu beste dokumentu hau, osea, hemen izango litzeke mas estra bezala, bai? Berez lehen esan dugun bezala. Lehenengo dokumentazio entregatze hortan eskaerakin batea dena ondo egiten baldin badeu, ondo biden hemen ez genuke ezerrin beharrik eukiko. Orduan, erne ibili. Bale, eta noiz entregauko litzake, hautatun behin betiko zerrenda ateratzen danetik 20 egun. Ikusten duzuen, normalen denbora guztien 20 egun, 10 hortxe, baina normalen 20 egun giela, denbora tarte motxa da, porque akordatzen geaneako dokumentu guzti juntau, eta bat eta beste prestatzen jun, bale? Dokumentuk ze baldintza izan beharko lituzkete. Dokumentuk izan beharko due, jatorrizkok, edo bestela lokalizatzailea, edo sinadura elektronikoa daukienak. Ze esan nahi donek, dokumentu alda ezinek, manipula ezinek diena. O sea, el que no puedes falsificar, edo que se vea claramente que es el verdadero, ¿vale? Orduan, kontutan izan. Gero, Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza ofizialetako baten izan beharko luke, baldin badauko titulun bat beste hizkuntza baten, zinpeko itzulpena entrego beharko genuke, eta dokumentu hori denakin batea entrega beharko genuke, pentsatzen dut eskestakit ezigunean nengo ban, edo ezigunean nengo ala kalkulatzen dut, hautatu dokumentazioa entregatzea ereduarekin batera, bale? Egongo da dokumentu eredu bat, gukartu beharko dugu hor bete, eta horrekin batea entregau. Dokumentun izena da hoi. Hoi da, horregatik da kursiban, liosoa da. Zetio Mateo zerbait behar dezula, baina dokumentu horren izena da hautatuek dokumentazioa entregatzea. Hoi da, nun baiten egongo da ezigunean edo nun baiten da hautatu dokumentazioa entregatzea. Eman barko diogu hor, eta hor deskargauko da edo irikiko da dokumentu hoi, bale? Dokumentazioa aurkezten ez duenak, edo aurkeztu eta aztertu ondoren ikusten balima da ez dela dokumentazio reala, manipulauta daula, edo baldintzak ez diela betetzen, edo hoi da, gaitasun fisiko edo psikikoik ez daula, ezin izango da langile kontratu, ezingo da finkoa izan, bale? Finko izatea iristeko, inbarra dokumentazio guzti ondo aurkeztu, dokumentazio reala izan behar do, baldintza guzti bete behar ditugu, eta gaitasun fisiko eta psikikok bete behar ditugu. Bale? Eta bueno,
Egun ematen kontratu sinatzea iritsiko gea, finko bihurtuko gea eta kontratu sinatuko dugu. Orduan, bueno, dokumentazioa aztertuta baldintza betetzen diela egiaztatzen danen, finko bezala, osea, finkoi bihurtzeko izapide hasiko di, nik ulertzen dut, kontratu sinatzea, ez dakit guantxe, porque ez zehazten, ze izango da, baino irakasleen kasun bai eskatzen zaie dokumentazio bat mediku betetzen dona, eta bueno, horre ebazten ateratzen danen ikuste dut hori dena pausoz pauso azalduko dizkiguela, baina bueno, bintzat, kontratu sinatzea, importantea. Kontratu sinatzen ez badeu, finko izaera galduko genuke, bale? Prozesutik kanpo gehitzen gea, ordezko arrunta izatea pasauko geineke kontutan izan. Jabetza itea, bale? Eskola jun eta egun hortan sinatzea. Eta bitarte hortan, bitarte hortan edo auskalo noiz. Espero ez kontratu sinatu aurretik izango dala, porque bestela ber, baina auskalo haukin. Osasun azterketa bateako deituk izango gea, bale? Edo zeate, nik gea izaiet, nik de parte hartu barretelako, Bale, eta hor, balorauko zaigu gure gaitasunek, bai? Ingo zaigu osasun azterketa bat, eta emaitza izango da edo gailean, edo ez gean. Mediku azterketa ezin da editau, osea, justifikazio bate ondare, beste un baten inbertza egon. Bai, osea, jun barra dauko, bai edo bai. Justifikatzen balin badeu ezin deula jun, bale, perfecto, justifikau dezu, baina beste egun baten azterketa zoaz. Eta ez badezu justifikatzen, prozesutik kanpoa zoaz. Justifikau gabe ez bazea azaltzen itzortu eta prozesutik kanpoa gelditzen zea. Bale, eta, bueno, honekin bukau detela esango nuke, hemen bai dauketa punte hartuta, askotan ez, jende galdera jota. Ni prozesu hontan zehar atzein nahi balin badet, edo ikusten behar behar, ez dauketako gai gaizkenen edo ez dit merezi, baloratzen haitu naiz, eta ze aukera daude, balen aipatzen juna izenak, tasa ez badeu ordaintzen kanpoagoatz, epez kanpo ordaintzen balin badeu kanpoagoatz, eskaera epez kanpo egin badeure kanpoagoatz, dokumentazioa ez aurkeztea, kontratu ez sinatzea, mediku azterketa ez ikia justifikauta, oza, justifikau gabe, markau, hor badaude aukera batzu, prozesutik kanpo gelditzeko aukerak edo arrisku, segun bakoitzen nola baloratzen duten, bale? Nik arrisku bezala ikusten dut, baina, igual beste batek aukera bezala ikusi dik en un momento dau. Badau jendea eta bertau dau kosaketatan jendea igual prozesuna azten da, badi jaurra eta jatzea puntual, ez, pues, mila gauzagatik. Aukera, inor ez dau behartuta. Ez, Eta, bueno, guk honekin gure aldetik PowerPointa, konpartitza eukiez deten PowerPointa sentitzen dut azaldu deu, esan deuna, deialdin jasota dauna da, ez dakigu gehiago, osea, ez dauko informazio ekstraik, hor dauna da, laburpen bat iken saiagu gea, aldan simple, jeske simplea ere ezin da azaldu, baina, bueno. Eta, bain zuen txanda, bai igual asteako komentauzatik, hitzaldi askotan errepikatzen den galdera da, aber badakigun, Araban zenbat lanpostu aterako dien, edo berritzegun eta, adibidez, B0 bosten zenbat lanpostu aterako, hori ez dakigun. Hoi guaindik zehaztu gabe da, orduan guk informazio hori ez daukeu, eta ezin dizuegu eman, ez dakigu garbi. Eta hori da beste kasu bat, bakante dune naiz, meritu lehiaketa aurkeztu naiz, eta ez da finkatzea lortu, ze gertatzen da nerekin. Bakantea betetzen egin zen lekun gehitzen naiz, ez naiz, hoi dena oso kasu hipotetikok die, orduan bakoitza 1000 egoera auki daizkeu, eta gu bere garaien zerbitzu juridikokin komentau genuen ez, holako kasu baten zer edo, eta santzigun garaia iristen danen, ikusi barko litzekela kasuz kasu, zein deiken, zer reklamau deiken, ze borrokau deiken, momentuz ez daukeu erantzun garbi bat, orduan balde hortati hori ezin dugu guaintxe ezer garbik azaldu, bale? Itz txanda irikiko deu, ez dakit eskue altxatzen jun. Ez bain komentatzen, karo, YouTubetik nahiko berandu lortu deu konexioa itea, eta YouTubeen aidiela izeatela, porque uste ikus visible garela, oai, asuntoa direkto ondi jola, zatenik gauza absurme eskapan. Orduan, haidie esaten da igual ez lo más potolo hasi bare montaula azaltzean. Gaizki iruditzen ez bat zaizue bare montaula hoxe igual azalduko dut berriz sartzeik izan ez don jende honentzako, eta gero ja sartzen gea galderak eta dituzuen zalantzakin. Sentitzen deu, etzan gure asmoa, inundik inoa, baina gauza batzutan alaxe gertatzen die eta 1000 barkamen, eta hemendik ikasiko deu edo, Eta nik barkau, baina sentsazioa ez, aizkenen kanpoa barrua mobilekin ez dakize barkamena, baina eske alaxe gertau da, eta momentu irten bideo bat emateko modu bakarra zan, eta sentitzen deula euki degun
fundamentu ez dut esango, baina, bueno, bai, ibiligan bezala Bai, eta azkenean, vale? 100 pila batetan indako lanketa da, eta ez gendu nahi hola ateratzea, baina, bueno, ezin diogu buelta gehiago eman. Orduan, baremon taula hause pixka bat berriz azalduko de tola grosso modo, berandu sartu zeatena azaltzeko, bale? Bueno, aipatzen un bezala, hezkuntza laguntzako espezialistan kasun, azkeneko 25 urtetan indako lan hartuko da kontutan, eta gehienez 100 puntu lortzeko aukera hongo da. 100 puntu hauek bi talde handitan daude banatuta, esperientzia orokorra, esperientzia eta bestelakoak. Esperientzik balioko ditu 60 puntu eta bestelakok 40. Bai, orduan, esperientzia atalen 60 puntu hoien atala bi pusketatan edo daukeu zatituta, bai? Alde batetik izango litzeke esperientzi orokorra, 10 puntu lortu daitezkena gehienez, eta esperientzi espezifikoa, 50 puntu lortu daizkena. Orokorren sartuko eta orokorra desglosauko du beste bi azpi ataletan edo, bai? Alde batetik, administrazio publikotan, hezkuntza laguntzako espezialista modun edo antzeko lanak egiten sortutako esperientzik gehienez balioko ditu 10 puntu. Titular, eta bigarren desglosea da, titulartasun pribatuko unibertsitatez kanpoko ikastetxetan hezkuntza laguntzako espezialista bezala edo antzeko lanak egiten balioko dituzke 5 puntu gehienez, bai? Eta hau izango litzeke atal orokorra izango dana. Orokorran azpin ikusten dezuen bezala daukeu espezifikoa, bai? Esperientzia espezifikoa, 50 puntu balioko dituna. Eta hau, lehen hau aipatzen bezala gutxi gora bera da, publikan lan egiteatik oparitxo bat, edo estratxo bat, bai? Eta honek balio izango ditu 50 puntu gehienez. Marko, da hoi, publikan lanen gaudenai bi aldiz. Hoi da, lehen esaten una da opari bat. Publikan lanen gaudenok, bi ataletan puntuauko genduke, kasu hontan hemen, eta orokorreko publikan, orokorreko lehenengo hortan, 10 puntu balio ditu hortan. Bai? Bale, orduan, 100 puntu hauen 60ak azaldu ditut, eta noa beste 40 eta bestelakoak jartzen dona, bai? Hau desglosauko du beste zatitxo batzutan. Alde batetik daukeu, lep bat gainditu izana, bai, 2002 urtetik honea, hezkuntza sailek aurrera emandon lep bat gainditu izanak, hezkuntza laguntzako espezialista zerrendatatik, barkau, 7 puntu balio izango ditu, bai? Beste ataltxo bat daukeu, hezkuntza saileko hezkuntza laguntzako espezialista kategoriko ordezkapenetarako izengaien zerrendan egotea. Balioko dituna 30 puntu. Baina aldi beren, 30 puntu hauek bi ataltxotan daude banatuta. Alde batetik, lanpoltxan egote utxek balioko ditu 5 puntu, eta bigarren desglosea izango litzeke, azken 5 urtetako baremazio prozesun baten baremauta egotea. Horrek balioko ditu 25 puntu. Bai? Hau hola azalduta, pasatzen gea bestelakoaken 40 puntu ditako, beste 3 puntu azaltzea formakuntzan atalai dagokiona izango litzekena, bai? Formakuntzare beste bi ataltxotan daukeu banauta. Alde batetik, kategorian sartzeko baldintza gisa alegatzen ez dien beste titulazio ofizialak, hau da. Adibidez, hezkuntza laguntzako espezialistea zerrendatan sartzeko eskaero bete behar bat da, gizarte integrazioko goi mailako teknikari titula ukitzea. Horrek ez do baremauko, bai? Zetik zuk ja bete behar izan dezu zerrendatan sartzeko. Hortik aparte baldin badaukezu beste gradu bat, beste goi mailako ziklo bat, hoiek bai. Magisteritza, adibidez, hoiek bai. Eta hoiek balioko duen puntu bat eta erdi titulu bakoitzeko. Bai? Eta gero, lortu nahi da lanpostun funtziokin lotutako prestakuntza ikastarok, bai, nik bete barretan lanpostukin zerikusi eduen ikastarok, balioko duen 2 puntu gehienez. Eta hau da, ordu kantidaren arabera desglosauta, bai? Ez da berdina, 10 orduko ikastaro bat edo 120 ordukoa. Orduan, 3 franjatan bezala dauz zatituta. 10 eta 30 ordu bitarte irauten duen ikastaro, 0,5 puntu balioko du ikastaro bakoitzek. 31 ordu eta 80 ordu bitarteko ikastaro, puntu bat balioko du ikastaro bakoitzek. Eta 81 ordutik gora duten ikastarok balioko dute 2 puntu ikastaro bakoitzek. Eta beko taula laukitxo horta zentrauta guain, lehen aipau dizueten bezala,
perfilik gabeko lanpostutzako soilik dau, bai? Euskaren ezagutzak balioko ditu 100 puntu gehienez, baino perfil... O 11, ja, zer gauza, Baino perfilik gabeko lanpostutako soilik, bai? Orduan, hau aldi beren 2 pusketatan dau desglosauta, C bat eta C2 mailaren baliokide dienak 11 puntu balioko due, eta B bat edo B mailaren baliokide dienak, kasu hontan sartuko litzeke HLEA, 6 puntu balioko lituzke. Bai? Eta honekin nik uste dut, merezimendun baren taula azalduta gelditzen dela. Bai? Orduan, komentau deun bezala, guain galdera eta zalantzantzako tartetxo bat irikiko deu, eta galdetzeukun bestela, badakizue baitare, egunero gaudela lanen, deitu dezakezuela sei asko, korreo bidez, bai, zalantzatan behintzen ez gelditu, Esan dizuetena, saiauko gaur aldana argitzen, aldan guztia, baina, gertauleke bihar zerbait derrepente etortzea burua ez dudaik euki, jarri gukin harremanetan eta saiauko gea argitzen. Vale. Hitze dauke eskauta Mikelek. Behitu behar dut ez dakit, bai. Bai, bitxo, dekoaz galdera batzuk, komentetan da nien ofizioz eskatu bidala dokumentazioe, orduen guk matrikula itxerakuen eta tasak ordaintzerakuen entregau bidu titulazio guztitzek. Baina nik lan eitzen banau eta aurretik hezkuntzak nire titulazio guztitze padekoz, nik originalak entregau bituaz, ala kontutan, ofizioz kontutan hartuko nabie. Titulazio eta zaizea, ez da, Mikel? Bai. Bale. Suposatzen da zenbauko ditula, baina alegau behar dituzu. Nik ulertzen dut euki... Alegau, baina aurkeztu originala bai, ala ez? Ez, alegau behar die. Alegau. Ez digunean dauna, beraiek zenbauko du, baina alegau barra daukegu. Bale, eta kontutan hartzen dute, guk ja aurkeztuta daukagula, konpulsauta originalarekin, eta hori ja ez litzateke zertan berriz ere aurkeztu behar. Hoi da. Hori galdera bat. Bigarren galdera, kontutan hartuko da egindako lana orain dela 25 urtekotik. Ez, nik 1988an lan egin banuen adibidez diputazioan, hori ez izango du sartu. Azken 25 urtetakoa. Bakarrik. Bale, nire galderak horiek dira, ez dakitamen, bai ez da. Eskerrik asko. Bale, ba. Bai, eskabar dizuen Mikel Mesedez, eskue geisten jun, bestela blokeatzen diazuen hemen... Bai, itxon, nola egiten den hau, a ber, pazientzia... Lasai. Ai, ama... Ba, ez dakit, kompartir... Zelan kentzen da? Zelan kentzen dan... Reacciones, bajar la mano edolako bat uste dela. Compartir, no. A ver. Bueno, lasai, bestela mondauko gea, lasai. Venga, anei emango diotitze. Bai, entzuten dozue? Bai. A ber, kaixo, arratzaldeon. A ber, neure galdera da, txostenean agertzen da, berdinketa izatekotan, adibidez puntuen berdinketa bakentzeko edo, informatika ezagutza edo alako ziozer agertzen da. Neure galdera da, horrek zer dira, adibidez, kontutan hartuko da ite txartelak, adibidez? Bai, barka betxoen, informatika ezagutzak eta hizkuntza ezagutzak kolektibo batzutan zehazki eskatzen zaie. Osa, gu daukeu formako etxein, junbar naiz taula bestela liauko naiz. Formakuntza atalen, guk daukeu, formakuntza bakarrik eta gero bi azpi atal, bai? Kolektibo batzutan formakuntza horren barrun daukie hizkuntzak, informatika, titulazioak, ikastaroak, orduan kasu horietan berdinketa usteko irizpide bezala erabiliko da. Gure kasunez, ez zaigu eskatzen zehazki. Bale, gure kasuen orduen hizkuntza espezialistako kasuen, ez da. Eta ite txartelana aurrekon gure arten komentatzen haitu ginen, eta sartzezkeotan sartuko litzeke ikastaron atalen, baino ez, zatik ez dijo orduka ite txartela. Bale. Eta gure ikastara orduka kontau behar da, ite txartela ja kanpo geldituko litzek ezatik ezin du, osa ez da orduka kontatzen. Bale, mi esker. Zuri.
Vale, ez dakit norbait gehiago Iban. galdetzeko edo. Bai, bota. Iban jartzen dit hemen, ez dakit, bai. Ez duzu, ez dut. Bai, Bai, Iban jartzen du, baina egonen naiz. Bai, horrati pentsatzen hon, bai, horrati bazpare esan dut. A ber, bueno, itetza artelana eta orduan hizkuntzana hori esan dugu ez duela kontatzen, ez da? Vale, gero, esan dugu... gauzatxo bat, hizkuntzak igual ikastaro batalen sartuta bai, baina esan nahi zut, guri merezimendu bezala zehazki hizkuntzak izatea ez zaigu eskatzen. Bai, adibidez, fisioterapeutak uste diela, dauki hizkuntza atala, bai, eta hizkuntzan atalen kontauko zaie inglesa, frantsesa edo alemaniera daukien. Guri ez zaigu hola garbi eskatzen, baina formakuntza merezimendu bezala igual aurkezte aukiko dugu, ez dakiguna da kontutan hartuko dan edo ez. Baina nik imalin badet ikastaro bat ingleseko zerbaitetan, formakuntza edo ikastaro ataletan sartu diket. Gero ikusi beharko genduke baloratzen diguen edo ez, Baina, bueno, no ya lo tenemos. Baina, dinot, B bat, adibidez, hori izan leike, adibidez, hori formakuntzan puntuatzeko balioko du. Es que segun nola daukezun, imagina, orduka baldin bada, nik ulertzen dut, imagina, un curso de inmersión, no sé dónde, no sé cuántas horas, edo un ikastaro bat ez dakitzen bat ordukoa, hizkuntzan aldetik izan daren ikuste dut osartuta kontauko luke, orduka dijolako sartzea eukiko genukela, baina ez dakik ni behintzat ez dakit garbi, zenbateaino bai edo ez. Eske guri ez zaigu zehazten, eta espreski hizkuntzak ez dau baremotan sartute. Beste kolektibo batzutan bai guri ez, orduan, bueno, ikusi beharko genuke nola kudeatzen duen gero beraiek. Bale, da gero, beste galdera bat, lehen aipatu duzue, hori, adibidez, publikan lan egindako, esperientzia, eta adibidez, ikastaroak, egin ditugun ikastaroak, adibidez, Karo, nik egin ditudanak izan dira normalean, ekainean egiten diren hoietakoak, eta, karo, hoien ikastaroen zera, nik ez dekot ezer, ez dekot paper bat, baizik eta agertzen da berez ezigunean. Orduan, hoiek zelan doa, zelan kontatuko dute, eta gero, adibidez, dekote beste bat aurreskolana, aurreskolatan egindakoa, eta bai, publikan dauz hartuta ezigunean, eta ez dekot berez ez paperik ez ezer, orduan, horiek zelan planteatzen da, Deialdiko lau atalen esan deunen zehaztasun gehiago daudela, dau atal bat hori azaltzen dona, eta hezkuntza sailek antolatzen ditun ikastaro, hobekuntza programak eta hori denak, ofizio zenbauko die baldin eta ezigunen baldin badaude. Guk adibidez, gai hau plantea uzanen nik esan hon, nik inditut berritzegunetako ikastaro batzuk, eta ez dauket esaten dezuna, eske ezigunean ez dauket nik. Lankide batzuk badauki ezigunean sartuta, eta nik oire ez dauket. Bere garaien ez zidaten sartu, eta guain gaurron kontura honez ez dauketela. Orduan esaten hona, horako kasutan zein behar da, zati batzuk eukiko du, beste batzuk ez. Deialdien zehazten den gauza bakarra da, hezkuntza esantziguan balorauko zuela, eta deialdien jartzen donagatik, ezigunean sartuta baldin badau, ofizio zenbauko dala. Bale. Daukezuena kondo. Bale, barkatu. Eta hori lehen esan duzu, bale, agian ez da aurkeztu behar ez paperik ez ezer, zenperezia kontatzen dute, alegatu beharko da. Alegatu horrekin zer esan nahi duzue? Zelan alegatu? Nik ulertzen dut, eskaera itxeako garaien zehaztu beharko deula zer aurkezten deun. Naiz eta dokumentazioa ez zigo, zenbauko zaigulako ofizioz edo danadakoa, zehaztu beharko deula zer aurkezten deun. Ez dakiz zer titulo, ez dakiz ikastaro, bai, idatzi edo jarri beharko deun nun baiten, zer dan zenbatzea nahi degun gauza hoi. Bai, ez dakit azaldu nahi zen. Bale, bueno, azkenean... Markau beharko genuke nun baiten esatea mesedez nahi dut hau kontatzea. Ez igunean dauket eta mesedez kontauzazue. Zehaztu beharko dugun nun baiten, eske karo ez dauke guaindik ez gidaik eta ez dakigu nolako izango dan, nola izango dan gero eskaera prozesu guztioi dena ez, baina nik ulertzen dut, guk eskau beharko dugula mesedez kontutan hartu izatea, alegatzea, ez? Ez dakit. Ala eta, eske, karo, haigia suposizio botatzen, zari ez dakigu gauzea. Ez dakigu, ala ere, paudeten bezala esan dizuetena, prozesu hauek gerturatzen dienen eta zerbait gehiago dakigunen, badeu asmoa ez dakigu justu formato hitzaldi bat izango dan,
edo beste azalpena bat, baina badeu asmoa Bai. dena ere zuekin partekatzeko, espero gaur baino Hobeto. zuzenago jungo gehala, algrano, baina baina, claro. badeu asmoa, eske guaintxe bertan ezin deu azaldu, zatio ez dakigu, osea, gaude, en plan, pentsatzen deu, uste deu, logikak esaten digu, baina ez dakigu. Orduan, ja behin hoi dena, cuando la carta esté visible, Bai. bai, berriz, esaten detena, bilduko gea, edo beste formatun baten, edo baino behintzet laguntza eukiko dezu edo ematen saiauko gea. Ez que berez, imaginatzen dut, nire egoeran jende gehiago egongo dala, eta ez daukagula paperik non jartzen duen hori daukagun eginda, baina berez eginda daukagu eta ezigunean ja sartuta da. Orduan, Claro, kasu. Bai, nire kasu da, bai, nik esate izut initute berretzegunetako ikastaro pila bat, eta ez egunen ez zaizkita agertzen, eta ez eskegin justifika, osea, Ez dio inun figuratzen. orduan ba... Bale, eta azkenengo galdera. Gero, perfilik gabeko azterketatara apuntatzeko aukera dago, osea, bietan apunta gaitezke, osea, perfilduna eta perfilik gabeko. Azterketaik ez dago, Bai, gure. Bai, lanpostuk aukeratzeako garaien. Horixe. Bai, zu perfildune balin baztea, aukera haudik ez du lanpostu guztitara. Bai, zure txanda iristen danen, esan nahi ez nahi dut perfil gabe dela. Eta hori izan barko zan, birritan ordaintzea, imaginatzen dut, bi gauza desberdin. Eskaera berdinen sartzen die, eskaera berdine da. Zuk eskaera bat ingo dezu, eskaera bat baino gehiago inbardie, kolektibo desberdinetakoa nahi badezuin, balin bada bat hezkuntza laguntzako espezialistan, beste bat fisio bezala edo zein hezkuntzako interprete bezala. Baina hezkuntza laguntzako espezialista bezala, guain kasuntan gure kolektiboa dalako, eskaera egiten dezun garaien, osea, zuk eskaera bat inber dezu, eta gero zure perfilen arabera ukiko dituzu aukera desberdinek. Perfil gabe baldin bazea, perfil gabeko lanpostuta bakarrik aukeratzea ukiko dezu, eta perfildune baldin bazea, lanpostu perfildun eta perfil gabeta. Eta lehen aipatzen una, perfildune baldin bazea eta perfilik gabeko lanpostu bat hartzen badezu, lanpostuoi perfildun bihurtzen dezu. Karo, ez dakigu ez da lanpostu aukerak eta hori nola izango dan. Ez dakigu esleipen telematiko moduko bat izango dan, edo nola kudeauko dan. Orduan, nik ulertzen dut, imagina, esleipen telematiko modu baten izango balitz, bakokun ikendan bezala, agertuko zaizkizu lanpostu guztik, eta zugin barko zen dituzke, orden hau, esandakoa, ere suposizioak eta gure zeak di, daukeu ideaik eta ez da informazioik. Orduan, nik ulertzen dut, zuk lanpostuk izango dituzu zerrenda bat, eta aukiko dituzu tarten perfildunek eta perfil gabek, orduan zuk orden dauko dituzu zure irizpiden arabera, eta horren arabera emango zaizu lanpostu bat. Baina eskaera berdine da, osea, prozesu baten zaude. Vale. Bai, ezakitu lartu dan, Zu perfildun izan da, daukezu eskubidea, pasi ipa no. Perfil gabegok eta perfildunetako. Bai, ez neukan oso argi, apuntatu behar zinean bietan, eta hori, ordaindu behar zenuen bien zeretan apuntatzeagatik, Eskaera bakarra da, eta bai igual nastu deikela da desgaituntzako gordetzen dien lanpostukin pertsona disgaitu batek, edo disgaitasun edoken pertsona batek eskaera egiten don garaien bai beak erabaki behar dola, ze lanpostuta aukeratzen don, baina ez perfil aldetik. Desgaituntzako gorde dien lanpostu hoita optatzen don, edo deneta, osea besteta. Vale, eskerrik asko. Zuri. Txata irikiko dugu, ez dakit esku gehiago ez dut ikusten altxauta, txata irikiko dut, ikusten ditu dormezu batzu daudela, igual aspaldiko die, baina bueno. Urrengo kurtserako bai suposatzen da finkatuta egongo garela, izango zen ideala, prozesu guztia urtengo ikasturten aurrea eman, eta datorren iraien bateako dena finkatzea. Zatik, jo dezagun, prozesu ez dela bukatzen iraien bata baino lehenago, eta bukatzen dela, imaginau, abendun. Ze finkauko gea, urrengo ikasturte hasita gero ja, denan kazgora berriz jarri, ideala izango litzeke iraien batako, baina ez dakigu. Osea, ez dauko informazioak eta ez dakigu. Eta honekin lotuta igualez, berretzegunen berrantolaketan ingurun nahitu geanen, behin baino gehiotan mailetan daizketan gure zalantza izan, berretzegunen berrantolaketa hau zer nola dau, zertan dau, esleipenak datoz, finkatzea datoz, eta iztenen hor jende jakin berra dauk ez egoeratan daun bere lanpostu ez, berretzegunetan daun, ez daun badaun, eta ez dakigu prozesu honek bukauko lan. Espero, lo ideal izango zen, iraien bateako deno finkauta gauden lanpostun lan edastea. Baina ezin dut ziurtau, ez dauko informazioa.
Ez dauko Eske ez dakigu ez daren noiz atera bar duen beste dena, osea, hemendik aurreako guzti, orduan, como pa llegar finkatzeko momentua, ez dakigu ez da. Bai, aspaldiko die. Txata irakurtzen egea. Bai. Iralea balio du formakuntza bezala, den esan deuna ezigunen jasota hongo da, eta hezkuntza sailek antolautako programa bat danez, alegau beharko da, baina zenbatuko da, bale? Zenbat puntu izan, etxoen, kapak, etxoen, esken mogintzen zait, kapak puntuatzen du. Ez dauket garbi nik ulertzen datoz, alegau... Bai, argituko dugu eta ber... zenbat puntu izan zenbat puntu izan behar dira zuen kalkuluen arabera finko egiteko. Nik ez dauket bate garbi, nire egoerare. Osa, nahi lankide batek, zu bai. Nik ez dauket garbi, nik hasta que no lo vea no me lo creo. Hasiera baten saiek bai bere datun arabera manejatzen zon gauza zan, bost bat urteko antzinatasun zuen langilek finkauko ziela, baino guk manejatzen ditugun datun arabera ez da guztiz reala, orduan ez gehatrebitzen zenbakik esatea. Gero variable asko daude, baita ere, ondeike jendea puntu askoki, baino irabakitzen dona parte zartzea. Eta puntu baita lan esperientzinak die, lan esperientziz aparte baina hemen gauza asko gehiago. Claro, beste gauza batzu baren aguardien. Esperientzia asko aukena formakuntza, esan nahi zut, Bai. Ni ez nahi zartzen. Informazio ez dauke. Informazio esan nahi dukena da. Gure ustetarik aparte inorrek ez digu eman inungo datuik. Orduan, pixkata, absurdoa irutzen zait hemen bote pronto gup esatea zerbait, porque ez dakigu. Variable asko daude, eta guk datu horiek ez ditugu manejatzen. Ezin dugu erantzun. Erantzun deukiko bagenu, bueno, izango zen, eharra, porque guk geoke jakingo genuen zeu gehiago. Zati gure hortxe gaude ez dakigu eskeztuen egoera berdinik gaude. Esperientzia zenbatzeko eskaera egiteko azken egunera arte hartuko dute. Bai, fitxa dekorte izango litzeke eskaera egiteko azken egune, bale? Música. Euskal Herriko zein plaza tokatu altzaizu. Quiero poner... Egun nolako dauko dan. Ezak egun nolako dauko dan, nik ulertzen dut dena zerrenda baten egongo dala. Hemen galdetzen du, lurralde aukera udeikeun, edo Euskal Herriko edozein plaza tokatu altzaigun. Ez dakigu. Ez dakigu nolako deu bar duen, lanpostu nola antolauta, ez dakigu. Ez dauke garbi ezer. Nei nire logikak izaten dit, pertsona orden bat atako dala, eta... Maria, de son. Baina eske garo gure kalkulau die. Baina nik komo irati, osea... Vale. Guztia unez dugu behar da. Baina eske ez daukagu informazio gehiago, bai. Zenbat ordaindu behar da, ez dakigu haindik tasa, bazten onzain gaude, pentsatzen dut ez argitarauko duela, euskadi.eusen. Pregari gastora, como esan deu... Vale, kaixo, plaza finko bat esleitu ezkero eta ez badut aurrera egin nahi, ordezkoa pasako nintzateke edo zerrendetatik kanpoa. Deialdin esaten do, prozesu honek ez dola zerrenda berririk, zerrenda mantenduko liekela dauden bezala. Orduan nik ulertzen dut, prozesun atzea iken balin badezu ordezko izatea pasatzen zela, zerrendatatik kanporatu etzeala izango. Ordezkoen zerrenda mantentzen dielako, bale? Ikasiko 0-3ko formakuntza puntuatzen du. Eskemen pertsona bakoitzek formakuntza desberdina ditugu, ordu bakoitzek ez, nire honek kontauko dit, nik ez dut ezautzen justo formakuntza hau. Zure funtzioekin lotuta edo zerikusi baldin badauke egunerokotasunen gure perfile, gure kolektibo niken ditugun funtzioekin, eta 10 ordutik gorako baldin bada, berez baiet ulertzen da, baina gero esaten dizut ez dut ezautzen ze ikastarodan, eta nola balorauko duen gero beraiek, baina printzipioz gure funtzioekin lotutako, eta 10 ordutik gorako. Y el no ya lo tenemos. Orduan basartu eta onartzen badue, perfecto. Plaza lortzen badue, esperientzia. Vale, leheneko plaza lortu eta gero itzen gure, lasai. Ez agobi hau. Puntu gutxirekin aukerari da.
Hombre, hemen puntu gutxirekin aukerarik dago plaza lortzeko, edo lan esperientzia handia duenak du aukera gehiena. Baremon taula ikusita, eta lehiaketa guztien nundik datorren pentsatzen baldin badeu, aizkenen lanen egon langile pile bat egon die urte desentez, lege iruzurren, eta hoi edenai finkapen bat ematea da helburu. Orduan bai, lan esperientzi pixu handia daukela, eta baremoa behidatzen badeu, lan esperientzik 60 puntu balio ditu, eta beste guzti 40, orduan garrantzitsua da lan esperientzi desente ukitzea. Meritu lehiaketa honen helburu eta meritu lehiaketa hau ezoikoa da, extraordinarioa da horregatik, eta bizin behin gertauko dana da horregatik, lehen aipatzen una, azkenen ordezkao tasa oso altu edau, jende oso heldu edau, guaindik ordezkoa dana, eta pixka bat horri irtenbide bat emate aldea, dau proposauta meritu lehiaketa hau, bai? Bale, nola kalkulaturoko litateke puntuak? Segun zer nahi dezun puntua hau, bai, zukartzen badezu, baremon taula hau, lan esperientzia adibidez, imagina, unio naiz ikastetxe publiko baten lanen, hemengo administrazioko ikastetxe publiko baten lanen, hilabete bat, 30, bai? Orduan, jungo nitzeke esperientzia orokorra natalea, eta lehenengo laukitxoa, bale? Dala, edozein administrazio publikotakoa. 30 egun nola dien, eukiko nuke 0,033. Izango balie, orduan da egun gehiago, bidertu berden zue, egun 30 eguneko 0,033-gatik. Bale, gero, pribatun esperientzia eukiko banuke, berdin zenbat egun ditut, hainbeste gatik bidertu, eta lortzen baditut pribatuko esperientzia gatik imagina 7 puntu, ez zaizkit 7 kontauko zaizkit 5, bale? Gehienez 5 lortu ezkelako, eta publikokokin 10, bale? Eta gero, esan duguna, publikan lanen nao, orduan berriz kontautzen dut espezifikon. Sartzen daiz espezifikoko atalen, eta hemen ja da, bider 0,166, 30 eguneko, bale? Titulo bat baldin bada, ikastaro bat baldin bada nahi detena balorau. Formakuntza atalea, 2. atala, bai, lortu nahi den funtziokin lotutako prestakuntzak izango lieke, eta ikastaro horrek zenbat ordu irauntzon. Irauntzitun 45 ordu. Ordu horiek akreditautan bardu tituloan, tituloan jarri jendo, tantas horas. Bai. Sí, Orduan juten naiz 31-80 artea, eta badakit puntu badauketela. Ikastaro badauket 45 orduko, orduan puntu badauketela. ¿Cómo vas? Ze gehiago, beste, igual, biderka beharreko bio. Venga, pues no. Que te duran mucho. Inglés, ¿has acabado ya de música? Mesedez mikrokistei bai? A ver, nik hemen dizai eguna. Hay 5 minutos para empezar con inglés, ¿no? Venga. Solo me queda esto. Porque esto lo puedes hacer en casa tú. ¿Solo te queda esa? Pues vale. Barka un micrófono a mesedez. Ya está, bai lortu ez. Silenciar a todos. Vale, bai. Esaten ona, aizkenen esperientzia bai biderketa hori behar dela, baina beste kasutan puntuazioa zehaztuta dago. Lep bat gainditu izana, lep bat gainditu balin bade 2002 urtetik honea, badakit 7 puntu ditutela. Zerrendatan balin banao, badakit 5 puntu ditutela, eta azkeneko 5 urtetan baremau balin badet, 25 puntu gehiago, bai, orduan. Ez dauke misterio gehiegi. Lepa, hezkuntza laguntzako espezialista. Oida, bai, gure kolektibo. Eta joire kontuten eukio zein lep. Oida, bai zenik adibidez. Magisteritzako bat adibidez, nahiz eta hezkuntzak zer ikusi euki, ez. Hezkuntza laguntzako espezialista lepa. Behar, bai. Orduan, ez dakit gutxi gora bera puntu nola kalkulau, bai. Bai, azkenen taula hau hartu eta zuk daukezuna hor kuadrau eta... A ver, nola galgoa da puntuale, pribatuan hile bakoitzeko, bider 0,033. Ez, ikastetxe pribatutako lan esperientzia 0,017. Bai. Eta publikan 0,033 atal orokorren, esperientzia orokorren atalen, eta 0,166 esperientzia espezifikon, bale? Nastu gabe kontuz, Bai, pribatun 11 urtez lan indola, bai, pribatuko esperientzia kontutan hartzen da, baina azken 25 urtetakoa, guain dela 30 urte omanitzen lanen, hoi ez da kontutan hartuko. Bale? Pribatuko esperientzia nola justifikatu beharko dan. A ber, hoi dauz zehaztuta, lau atalen, deialdin, eta nik hemen nola grosso modo dauzketen apunte, bale? Alegau beharra dau, eta entregau behar da lan denboraren ziurtagirie,
nun zehazten ditun lan dituzun denbora tarte guztik, zortzigarren eranskine, deialdikin batea datorratzeatzen eranskin bat. Eranskin hori da, zehazten dona, zeinek, ze eginkizun bete, Bai, osea, muy a detalle, zeinek, ze eginkizun bete ditu, noiz hasi zan, noiz bukau zan, hau izango litzeke, alegaziokin entragabarrekoa, bai? eta Da, deialdiko azkenekoa, horrie, bale? eta lan bizitza, bale? Gizarte zeatik ateratzen da, bai, bida laborala. Alare esan dakoa, hau edenak lau atalen zehaztuta daude, ozein zalantza, deitu, idatzi, etorri, osea, badakizuen gauden, lasai asko, bale? Dudan ez delitu, Bale, pribatu beharko da, bale, pribatuan ez dut ulertzen. Ez, Mikel eta Ane lehen izin duen, ulertzen dut. Mikel eta Ane esku altxauta zaudete biok, ulertzen dut lehen ez zuelako jetxi dala, ez da? Ez, niko intxe bertan altza dut berriro. Bale, bota. A ber, gauzatxo bat, pribatuko asunto, a ber, nik pribatuan lan egin dute pare bat urte, baina gauza da, nik publikako sarrenetan sartu nintzenean, ja horrek puntuak ja sartu nebazan. Baina hala ere orain merit, oza, konputatzeko berriro bizitza laborala eta alegatu egin behar dut. Nik ulertzen dut, ez zigunen sartuta baldin badaukezu, alegatzea nahikoa da. Ez zigunen sartu gabe baldin badau, alegau eta aurkeztu inberko. Alegau, eskaeran bertan jartzea, zenbat denbora indozun, eta listo horregaz, ez da? Hoi da. Bale, ederto. Eskerrik asko. Horratik. A ber. Plaza finko bat, berritzegune batera lotuta geratzen zara, gero berritzegune zabitzeko gerari legoke ez dakigu garbi. Aparte, bai, barkau, plaza finko bat berritzegune batera lotuta geratzen zara, gero berritzegune aldatzeko aukerarik legoke, ikusi barko dugu berritzegunen berrantolak eta guzti honekin eta gero ze nola gelditzen den asunto guztia, baina, bueno, badakigu finko izaten duela leku aldatze lehiaketa eta izaten da aukera hor gero barru movimentu horiek iteko, baina, bueno, ikusi barko genuke gero zer datorren, bale? Ez daukegu momentuz informazio zehatzik horren ingurun. Haurreskola bartzu ergoan, anegindeko esperientzia, barematuko du, segun nola konsideratzen duen. Nik ulertzen dut baietz, baino ikusi beharko dugu. A ber, plaza aukeratzeko lurralde aukeratu, ja borrosa daukete barka, plaza aukeratzeko lurralde aukeratu leike, edo ez dakigu, ikusi beharko dugu nola kudeatzen dituzten, noiz hasten da epea apuntatzeko ez dakigu, ebazpenan zain gaude. Bale, eszentzia hartu dezakegun metxik edo dalako, edo derrigortutan nego lanera joate, jabetza inberra daukezu, bai edo bai. Bai, toma de posesion edo jabetza, kontratu sinaketa inberra dau bai edo bai finko izateko, bale? Eszedentzi bat hartu nahi balin badezu, inberko zenuke jabetzain, eta gero eszedentzia hartu. Vale. Jabetza itea askotan errepikatzen dugu, zetio esatezuela, eta ez da omaten dauken garrantzien. Jabetza itea azkenen dazu kontratu sinatzea. Egun hortan, lanpostua iritsi bartzea eta bete behar dezu papera, ni alako talako gaur hemen egon naiz. Zati, kontratu fisikoki ez ditu emango kontratua sinatzeko, baina egun hortan lanpostu... Finko indakon igual bai, baina esan ez dut sinatzea, bai. Bai. Osea, lehenengo egun hortan lantokia jutea, bai alabai. Plaza finko bat portu esker gero etxetia gertuko berritzegunera aldatu leike, berdin esan deuna lehen, leku aldatze lehiaketana, pribatuaren alegatu behar da, naiz eta barematuta izan esan deuna, bai, alegau bai, eta ez igunean baldin badauko zen bauko da, eta bestela dena aurkeztu beharko dugu, bale? Bale, ez dakit, ni gure aldetik txaten ez dut zer gehiago ikusten, norbait zerbait gehiago. Bueno, nire aldetik berriz barkamela, atzea eta aurre ibili barrauki deulako eta hori dena, sentitzen dut. Pena bat izan da eta amorrazio eman nahi bintzen. Bai, zatik esatezun aurretik dena ondo prestatzen saiatzen zea, eta gero izkeneko momentu, baina, bueno, cosas del directo. Bueno, ulertuko dezuelakoan. Lehen behin baino gehiotan nahi paudeu, mesedez, zalantzakin ez den ditu, gaur ez biarrez sortatzen bat ezkizu, gaur lotxa ematen baldin baizu galdetzea, oza, berdin dio, mesedez. Bai. Prozesu importante bada eta deitu jarri gukin harremanetan, zalantzatan ez deitu. Mila bide dauzkezu, telefonoz deitu, korreoz idatzi, egoitzata etorri, irulurraldetan gaude, egoitza arratsalde, badakizue, nungaren, eta lasai asko inungo bildurrik eta lotxa ipe bintzat.
Eta, ez dakit, ez bali badau galdera bat, lehenkoa da. Ez, pribatuko horreskolan lan egin ezkero, karo. Eske, deialdien jartzen dona, eta pertsona bate baino gehiago komentatzen zigun, hasiera baten jartzen zen funtzio analogoak betetzen, bai? Eta guaingo, hori izan lehenengo bateko zirriborron, eta guain deialdien jartzen du antzeko eginkizunak, karo. Ze funtzio bete dituzu, bai? Funtzio horiek antzekok die, naiz eta hezkuntzakin lotuta egon funtzio berdinek izan barra dauki, orduan beraiek baloratzen badu funtzio berdinek edo antzekok diela, bai, adibidez, pribatuko kasun bere garaien bai aipatzen zuen, alegau barko diela, pribatu niken haitu dien funtzioak, eta ez dakit, zehaztu beharko dela dena ondo kontau alizateko. Aizkenen ez dola balio, askotan gertatzen dena. Ez hitzaia jartzen do kontratun eta balioko dit, ba igual ez, ez hitzaia lanagre segun nun eta nola, ez die funtzio eta misio berdinek, bale? Orduan, ba ez dakigu ikusi beharko da berze funtzio dien, ez dien, onartzen dituzten beraiek antzekok diela edo ez, bale? Txoine, zerbait dau. Apuntatzeko epea noiztik aurrera izango da, ez dakigu epea guaindik, ebazpen atera behar da, hezkuntzako webgunen aterako dala ulertzen dugu, eta zean ebai, aldizkarien ebai, baina... Lehenago aipatu deuna gu ungo geha gauza datozten eran, informatzen afiliauta zaudetena iritsiko zaizue. Eta sare sozialetan eta bat eta bestere aterako dugu, Gure aldi beren, hezkuntzako webgunen gauza denak aterako dira, eta Euskal Herriko agintaritza aldizkarin baita. Orduan pixkata, loro jun guri egia da askotan gertentzegu, ba igual gaur ratea da, eta entreke prestatzen dugu eta beste, ba igual bihar itentzen zuen bidalketa. Egun bateko errore hori, egon leike. Baina, printzipioz, oixe, gu zuekin batean terauko, Bai. Garbi urki. Bai. Bale, mugagabez finkoa kontratua izan da, birbaremazio prozesuan jarraitzen dugu, hau da, lan poltsan jarraitzen. Marikruz Barkau ez dut ulertzen ondo zure galdera, Mugagabez finkoan, adibidez, bai, birbaremazio prozesuan jarraitzen dugu. Hau da, lan poltsan jarraitzen dugu. Ez dut ulertzen Marikruz pixka bat azaltzi bazenu galdera hau. Hau da, bazpadare, mugagabez finko prozesu hontan parte hartu dezakete. Ez baldin badie finkatzen ze gertatzen dan, ez dakigu garbi. Lehen esan deu bakoitzen egoera desberdin edala eta abokatukin aztertu beharko genuke bat eta beste, ez dakigu ze egoeratan geldituko lieken. Eta lan poltsan jarraitzen duten finkauko ez balie, bai, nik ulertzen esan deuna, ez da ordezkon zerrenda ez da aldatzen, orduan zerrendatan segitzen duen. Ez dakiguna da, indefinido ez finko izaerakin jarraituko lieken, edo ez, bai, hori dena balora beharko genuke gero albo ondoriok, ez? Meritu lehieketa honen ondoriok zein izango lieken. Lanpoltsan egotea puntuatzen denez gu hor barruan jarraitzen gara. Bai, lanpoltsatan zerrendatan egotea puntuatzen da, zu zerrendatan balin bazaude puntu kopuru bat eramango dezu, eta hor barruan jarraituko zenuke. Bai, nik ulertzen dut, baietz. Bai. Finkatzen ez balin bazea eta ordezko bezala gelditzen bazea, bestela finko izate pasako zinek ez zerrenda hori ordezkon zerrenda da. Bai? Bale, ados. Zerbait gehiago. Bueno, mila esker, berriz, eta ez naiz aspertuko esatez barkamenak eskatzen ditugula. Eta, bueno, esandakoa gure webgunen dauzkezue PowerPointak, esan deuna, akats batzuk daude eta zuzentzen nahi geha, orduan ondorengo egunetan egunerauko ditugu. Eskaera epea eta zabaltzen dienen ez dakigu guaindik ze formatotan, izango da gida bat, edo bidalketa arrunt bat, edo zerbait, baina gure berri izango dezue. Eta momentuz hoi da, eta esan dakoa zer gauza dezuela deitu etorri idatzi nahi dezuena hemen gaude. Eta eskerrik asko konektatu zaten guztiri, eta suerte eta animo. Sorte ondenoi, eta a ber, bale? Animo asko. Eskerrik asko. Venga, gero arte.